Bagatoz bigarrengo platerarekin, ezta? Oso ondo, bai. Arkumia esan da bezala, Arkume besoa. hori da. Osagaiak esango dizkizuet. Perrexila, saltza mina, baratxuriak, barrengorriak, arbendola, limoia, kuiatxoa, azenarioa, piperberdea, tipula, erramua, kuminoa, kurrila eta arkume besoa. Prest. Prestatzeko. Magina osagai izan ditut, eta denakin plater bat egingo dugu, ezta? Bai. Gaurko gaiakin jarraituz, anitzdasunan inguruan, beste plater betiko bat, arkume besoa, baina Espeziak erabiliko ditugu. Espeziak erabiliko ditugu, guarnizioa ere ezberdina izango da. Bai. Orduan, arkume besoa labean konfitatu egingo dugu. Erramu pixka batekin eta baratxuriakin. Bale, hemen txen ontziontan. Bai. Sartu nintzen, agian- arkume besoa. Kolpe batzuk ez dizkozu emango. Bai, Pixka zabaldu. osoa ez da sartzen, orduan igual erdila Bai, jarriko. nahiko erdilekin, ikutzen hori da. bazaizu. Bai. A ber, nondikan harrapatzen dioan. Zengo dugu, hau ez? Hoxe, bai. Irekingo dugu, pixka bat. Hori da, pixka laguntzeko. Bai. Beraz hemen. Kasu honetan, ekilorea. Ekilore olioa, bai. Suabe, hori da, konfitatzeko. Arkumea gatzatu. Eta barrura, 180 gradutan gutxienez, ezta? Bai, 160 gradutan, hau ere, suabe. Presia be. Bai. Hori da. Baratzuri ale pare bat, eta Erramua, pare bat ozto. Pare bat ere. Listo? Bai. Barroa. Bale, ba. Zuk esan da bezala, 160 gradutan, gutxura bera zen da demora. Hori, 160 gradutan, 2 ordu... 160. 160, barkatu. Zu basuan, 160 gradu, 2 ordutan, kutsi gora gora. Lasai, presia be. Bitartean, barazkiekin Bai, barazkiekin jarraituko dugu. Orduan, barazkiak, julianan moztuko ditugu. Hori da. Hori, nire duzu kuiatxorekin hasi. Bai. Txilua. Zure jatetxeko berezitasunak, adibidez, esaten zu menuan, aste guztian egunero aldatzen joaten zaztela, baina izango duzu plater bat beste berezia, ezta? Baditu plater berezi dexente. Hoien artean, guk badakagu ere ikatzeko brasa bat, eta orduan ikatzean egindako garagiak eta... Sukaldean barruan dakazue ikatzezko parrilla bat, ezta? Bai. Eta hori eraberian ere labia da, ikatzeko labia. Orduan arrainak ere horre egiten ditugu. Eta horrek nahiko berezitasuna ematen dio. Ematen dio etxiai. Gero ere oliaskoak egiten ditugu, brasan, eamateko. Eta ere nahiko arrakasta ukitzen nahi da. Beira? Bai. Igual, enkargatu gaur pare bat oliasko, hartu oliaskoak eta mendira. Bai, gaina ez da denbora gehiagirekin. Ordu laurden bat bihar dugu oliaskoak bukatzeko eta eramateko prestatzeko. Baina hori adibidez igual, ordu bitan, ordu biterritan, tope gaudenian jatetxean, momentu horretan ez, ezta? Baita ere, bai. Bai. Zerbitzura, gabe. Ondo, jakitira. Eta zarekin, patata prejituekin, ensaladakin, horrela? Gu beti patata prejituakin jartzen dugu, eta saltxakin ere. Eta geho Oliasko beti osua, erdila ez desu saltzen. Baita, erdila ere. Baita erdila ere, Osua eta erdila, bai. Eta geho oliaskoaz aparte, horreak entsalada bat nahi badu, edo ere prestatzen dugu, edo patata prejitu gehiago, edo... Aizu ze ondo, Bai, eramateko
Gero eta jende gehiago dago eramateko janaria eskatzen diguna. Hori da, bai. Eta orduan guk eguneko menu ere prestatzen dugu. Eramateko baita ere. Bai. Igual, bulego batzuta eta horrela. Bai, jendia, bai. Baira. O nahiagola igual etxian bazkaldu lasaio, eta ez? Bio lasai sofan egoteko, eta bai, beste aukera. Zondo. Denetik egiten dugu. Bai, ikusten dut hori da. Gauez itxita, Gauez itxita. Gauez itxita. Ostirala eta larun bat da ez ezik. Ostirala, larun bata eta jai bezperak irikitzen dugu. Garki ba. Baina normalian, igandetik ostegunera gauez itxita. Eta gero nik entzun da dakat, eta gero kanpotikan jakin nuen, hor oso ezagunak ziala tortilla. Bai, intentzen. Patata tortilla. Patata tortilla, bainola, patata tortilla ikaragarrizko lodilla. Bai. Lehen gaztelu ostatua taberna ere bazan. Orain jatetxea bakarrikan da, baina lehen taberna ere bazan. Eta orduan, pintxo ezberdinen artean egiten zan ere patata tortilla. Baina patata tortilla handi bat. Handi bat. Bai. 2 kilo eta piko patata eta 16 o 18 arrautz egin egiten zan horako. Patata tortilla, ez da? Bai. Arrakasta, zegan, bai. Eta hori ez dezu egiten, astintzezu egitea nola da? Enkargatu ezkeo eta jarraitzen dezu egiten? Bai, egiten dugu, bai. Badago jendia enkargatzen diguna patata tortillak emateko, eta... Zunga. Bai, barengorriak. Baita ere, juliena eran, ez da? Bai, edo xerretan, edo, bueno. Oan ere, lehenoko errezetan barazkiak, eta oan ere. Baita ere. Baina beste modu batea, ez da? Beste modu batea, bai. Hori da. Gaurko platera nundi dator? Bueno, pixkat, gurera eguneratutako zerbait, ez? Barazkiak egingo ditugu kominoekin, kurriarekin, guk deitzen diogu barazki eta jima. Zen limoia ere botatzen diogu, eta ematen dio olako guztu. Maroko toke hori da. Ze ondo? Bueno, eta arkumia ere... Noiz egiten dituzu oporrak, udaran? Udaran batzuk, neguan beste batzuk, hori da. Bai. Nola ez dezuen eizten, ordu zeuen artean, 15 aldi bat hartu, beste 15 aldi bat, txandaka. Txandaka egiten dugu, baixe. Ondo. Listo bek. Vale. Dana barrura? Bai. Bale. Gatza pixkate botako diogu, hemen. Bai. Olioa. Eda. Eta ere, zu, topean. Amaikien dago, oso ondo. Horten un izan zeoporretan? Horten Katalunian egon. Hori da. Baina etorri berria. Etorri berria, bai, Katalunia kolore ona. Eta Irletan ere, Menorkan ere. Beira, zondo. Bai. Oso, Mediterraneo ere zoragarria. Zoragarria. Eta oporretan guandik eta hori da. Bueno, asko hori da. Egongo geha zai, hauek bihundu zai, eta labian, 2 orduz, bueltan izango geha, hemendik pixkatea, ez da? Bai, hori da. Hau bihuntzen ari da, labia hondik martxan dakau, eta bitartien beste zerbait egin beharko dugu. Bai, prestatuko dugu tajinaren oinarria izango dena. Saltzetxon bat hola? Bai, nasketa bat izango da, baratxuria, arbendola, limoia, kuminoa, kurria, bai. Hasi botatzen, hori bai. Saltza uzer bat, iso pikantia? Ez da pikantea, ez. Kurriaren gusto pixka bat dauka. Ezagin badakau hemen piperminik eta ez. Baratxuria. Hori da. Arbendolat. Hori da, bai. Hola. Hemen limoia, azal eta guzti botako diogu. Horrelako zatitxo bat. Hori da. Bizitasuna emateko, ez da? Bai, hoxe. Perrexila ere botako diogu. Mira.
Eta errezeta adibidez, ikasi duzu, zure lankideak erakutzita horrela, o bertan izan zinalako Marrokon, o nola? Ez, daukagun lankidonek, erakutsi zigun pixkat, eta dina, limoiakin nola iten den, Gorantzia bialdu izgo bai, zait, zure izenian, eskerrik asko, bueno, porretan dago, gainera, Lanzaroten. Zik ez dago bate gaizki. Hori da. Zurria, komino pixkat, limoia, perrexila, olioa. Olioa. Gatza pixkat. Eta ura. Eta ura. Hau. Batidoarekin birrindu. Bai. Eta hemen bota eta nahastu. Dana nahastu. Bale, birrindu bat. Bitartean gogoratu guztioi, gure webgunean, nahi zuen momentuan, klikatu eta berriz ikusteko aukera dezuela. Gaurko errezetak, aurreko eguneko errezetak, beste programak ere bai, eta hoxen, oan atal berriekin hasi gera, eta bertan prest, ezta? Bigarrengo denboraldian, hementxen, txorienean klikatu nahi eran, eta bertan gaude. Listo, zuzi? Arkumean errezetakin, oantxe bertan. Hori da, oantxe bertan, bai. Bueno, botako jogu, tazinaren oinarri hau izango dena. Hori da. Noiko izango dugu. Eta iradokizunak, nola ez? txorieneabildua.itv.com. Baita ere, jasotzen dituzu iradokizunak. Jasotzen ditugu, bialdu ezkio jaso beharra. Hori da. Nio gustora, Bai. Horrek laguntzen du, ezta? Laguntzen dugu. Aurrera jarraitzen, zuzenketak eginaz, eta hola xen, bai beti ikasten. Hori da. Tartean izaten dira zoriontzeko baita, Bai. Beste batzutan, euskera pixkatu eta zaitu behar deula, lasaio itzen behar deula, poliki jo, gutxi jo. Olioa zein motokoa den. Hori da, baita, mira, zuken badakizu. Bai. Bueno, hau listo daukagu. Bai. Arkumea aterako dugu. Bale, hori, listo. Egina, bai. Hori da. Kontu zeontzile beru dauta, Bai. Listo, orkestu? Bai. Bai. Orduan, platera bortuko dugu. Honekin ateko zu? Bueno, pixka bat hautsingo dut, zen karri ditut horrelako bi molde. Bai. Eta horren, bi irrazio bezala aurkeztuko ditugu. Oso. Horren hartuko dugu, hau, saltsa pikante pixka da. Pikante pixkatekin, dira. Honek ez dauka pikante, honekin bisitasun pixka bat emango jo. Hau da aurreko egun batean egin genuena, ez da? Bai. Hori da tomate saltzakin, baratxurila, pipermina. Horiak termomisen sartu genuen, hori da. Saltsa berdina. Hori da. Gordezkeo, bita, horko platerako balekua. Horrela jarriko dugu. Eta jarriko ditugu barazkitxo batzuk, azpian, oinarri ez da. Horrela gehiagi egin gabe, barazkiak ere, pixka bat ola nabaritu dadin. Al dente nikutu horrekin, ez da? Eta, gero, arkume pixka bat. Hori, zurratak eduta mamile bakarrikan barroa, ez da? Zer izu, tenedoria, hemen. Badakazur? Bai, hemen txen, eskura. Pixka bat horrela. Tenedoria egin emetan, laxen, bai, hola. Horrelako zatitxuak jarriko ditugu. Mamitu pixka bat, ez da? Bai. Eta gero barrura. Hori da. Ezurrak enduta. Lanak errezteko, ez da? Bai, gaur egun dena erreztuta. Erreztuta, hori da. Baita ere, zati ederrak ikusteko moguan, arkumia dela. Hori da. Batzutan igual gehi papurtzen da eta egoztek segidan jate. Galdu gabe. Bai, baina... Perspektiba galdu gabe, ze jaten nahi. Hori da. Begira, motore, Bai. Eta, bigarrena. Horaxe. Bai. Eta, bueno, perrexil, xeetu pixka batekin bokatuko dugu. Hori da.
Oso bolita, Eta Hori da. bukatzeko Gatza larrika. gatza pixka bat. Lori pixkat, holaxe gainetikan. Holaxe gainetikan. Ze ondo. Hauxe. Gaurko bigarrengo platera. Gure xeferen azken ukituak ezan eta berehala prest. Arkume zatia, baratxuria, erramua eta ekilori oliotan labean sartu eta suban joan konfitatu. Barazkiak juliana eran ebaki eta oliotan zuestitu. Baratxuria, arbendola, limoizatiak, perexila, kurria eta kuminoa, gatza eta ura birrindu. Eta barazkiei gehitu. Saltza mina ipini. Barazkiak jarri, gainean arkumezatiak, gatza lodia eta perrexilarekin apaindu. Listo, Aritz. Hementxen, nolako postua Dastatzeko dagoen. prest. Hori da, dastatzeko prest. Arkumea, pentsatzen dut zu pajuan eginda, egongo dela xamur-xamurra, ezta? Xamurra, oso. Hori da, ea ba. Dana kompleto eta barrura. Arkumia dago bere puntuan, xamurra. Xamurra, Bai, eta barazkiak, kumino eta kurrian ikutu horrekin, lehen Da esan duen gantoke bezala, berezitxo hori da, bat, oporretan gaudela dirudi, ezta? Hori da ze ondo. Hori da, ze ondo. Gaurko saioa, badakit, nori oparitu, Bai. oparitu dedikatu nahi diozun, ezta? Bueno, anitztasunan inguruan doanez, guk ere gure lanean bertan badakagu herrialde ezberdinetako jendea, daukagu Estela, errumaniarra dela, Said marrokiarra, Queen nigeriarra, orduan pixkat beraiei bereziki, baina orokorrean ere jatetxeko plantilla guztiak, zerbitzariak, hor dauden guztiak, Ana, Belen, Yolanda, Eva, Cristina, denak, Iban ere hortik dago. Hori da, gaurkoati bagoaz, eta bihar berriz hemen izango gaituzue, beste bi platarekin. Hori da, sorpresa, ezta? Baita ere, sorpresa. Goxo-goxoak izango dira, seguru. Bagoaz, aio bihar arte.